Kaixo lagunok! Datorren maiatzaren 23-tik 29-ra Aiaraldea kulturaren plaza ibiltaria bihurtuko da! Zatozte! Ospatuko dugu! Gure altxorra, gure kultura guztion ardura! Elkarrekin dantza egingo dugu! Jagi plazara! Ezagutzen ditudalako maite ditut gure sormen lanak. Maite ditudalako gozatzen ditut. Gozatzen ditudalako konpartitu nahi ditut zurekin. Erasaten nautelako gordeko ditut. Etorriko direnak ere inarrosi ditzaten. Itza bihurtuko dugu jolas. Gure mundua gure erara, euskaratik eta euskaraz. Jalgi plazara, eta itzen etea. Jalgi plazara, jalgi gurera, Aiaraldea. jalgi plazara, Jalgi gurera, Aiaraldea. jalgi plazara, Jalgi gurera, Jotza burua eskuak! Sentitu pentsatu ekin! Denok elkarrekin! Aixe